Zizurgilgo herriak eta inguruak behartzan gauz bazan, kanpo futbol belar artifizialan aukitzea, eta, atzenen nahiko burrukatuta gero, lortu du zatzea, kanpo berria egitea. Zuk esan ez du, desente burrukatuta, desente kostatuta, baina azken emaitza hemen dago zuratzen. Bai, atzenen foru aldundiari esker eta federazioai, behaien laguntzagatik, atzenen, hori gabe ezin genuke gure udaletxe bakarrik hori, kanpo futbol hori atzenen ordaindu. Eta, behai esker, atzenen bagoitze eren bajarrita, lortu du kanpo berria egitea, eta kostatuta esan detenen behandu hasi ginean, luzatu intzigun, da orduan hasieran zen udara partean egitea, baina atzenen behintzat eguna iritsi da hau egia bihurtzea. Ja goizean izan dira partidak, bihar baita ere futbol eskolako partidak egongo dira hemen, goizian, baina momentu politena da orain izango dena, futbol zelaiaren inaugurazio ofiziala, elkartu dugu, orain daukagu 225 edo 230 mutilak bertan egoteko, etorriko da, badibidez etorriko da, espero dugu behintzat etortzea Jokin Aperribai, Luis Uranga, Realeko presidente hoia, etorriko dira politikariak, etorriko dira baita ere inguruko alkateak, eta importantena da hau, ikuste aurra guztiak hor zelaian, bere zelaia da, bere eguna da. Duela urte ez genukan hemen inor eta emeretzi urte baino gutxiago zeukan inor, eta orain hor daude, 200 mutil bere zelaian, hori da importantena, hori da ospatuko duguna gaur. Zuk esan ez du aldaketa handia, ez da lehen jende gutxi egotetik, orain 202 pertsona egotera, hori zuentzako oso pozgarria eta herriarentzako ere nola ez, izugarrizko poza izango da. Nik uste dut, edozein herrientzako eta zizurkirentzako konkretuki, hori da kriston gauza, izatea horrelako futbol zelai bat, erabili daiteken futbol zelai bat ez lehenago zegoen bezala, ia ezin zela erabili, zelai honi ezger lortu dugu egitura osoa egitea, 225 mutil izatea, eta hori da, asteburuero 6-7 partidu izango dezu hemen, etorriko dira 200-300 pertsona, eta hori zizurkirentzako bizia emango dio, hori ez importante. Bai bakarrik kirol mailan, oso importante dela futbol zelai bezetea, baina baita ere sozial mailan honek asko emango diolako herriari. Lehen zegoen belar naturaleko futbol zelai bat, Orduan, eta gainera nahiko zarra zen eta drenajea gaizki zegoen, eta argiteria baita ere, ia aurrak entrenatzen ezen duen ikusi. Orduan, zelai horrekin bakarri zegoen partida bakarra jolastea asteburuero. Horregatik ibili gara jendeari udaletxei, klubei eskatuz, partida gehiago jolastu ahal izateko. Orduan zer egin da, belar naturaleko zelai guztiak kendu, drenajea erabat aldatu, riego sistema bat jarri, argiteria jarri, eta horri eske lortu dugu, nik uste dut oso zelai bikaina, momentu guztietan erabili daiteken futbol zelai bat, entrenamendu guztietarako eta partidu guztietarako egokiraren zelai bat, eta hori da, 200 pertsona izateko aukera ematen digu zelaia.